bitxia da, nik uste dut nire sasoiko jendeak bizi izan dula aldaketa sozial eta personal eta emakume hongan aldaketa gure esparru honetan, ez da nahi dut, munduaren parte honetan, ikaragarria. Eta guk suerte handia izan dugula, nik orain dio asko gelditzen da egiteko, baina gogoratzen baduzu, adibidez, ni 7 urte nituela jantzi nituen lehenbiziko frakak, eta frakak jastea izan zen amak aitarekin izan zuen lehia txikia. Jantzita esan, guapa ikusiko zaituzte ni eta estia, ez da? Aitak zoaztea zer dioen. Nik, aitari azkenean ondo irutu zen, baina aitak erresistentzia zituen emakumezkoak frakak ez zutelako jantzi behar. 7 urterekin. 1957an hori. Emakume inguruan dana zan debekua. Debekua zan sexua, azteko. Emakumea zan, nik uste dut, eleizaren, kristautasunaren, beste erlijio batzuko, alaxe haukat, ez da? Pekatua, sexua pekatua da, pekatuaren eramailea emakumea da, sagarra daramana. Bai? Eta orduan, zagar hori agertu ez da, diot, ere interpretazioa, baina interpretazio oso arrunta, emakumea tapaturik egon behar du. Gizonezkoek benetan sexuarekin problema dauzkatenak, gizonezkoak izaten dira gehienetan, gizonezkoek bere barne kontrolarzineko zer hori errazago kontrola dezaten, edo, inonik, bururatzen zait. Eta gainera, eta nola eurek agintzen duten, orduan emakumeak estalita. Estali, edo, kendu eurek nahi dutenean. Gu, estalita, sasoi hartan, estalita, abadeak, eleizara noski joan behar ginen galtzakin da, adibidez Santanan, bialtzen zuen Don Joseke emakumen hankak ikutzera, benetan galtzak zera mazzaten ala ez. Hortik hasita izan gara, eta baina, karo, dana zan debekoa zan hori, debekoa zan, adibidez, emakumezkoak ezin genezakeen kalean erre. Nik hortaz anedota txiki tontoa daukat. 17 edo 18 urte izan nituen, 17, hortik, 8 igual. Beira, zenbat, arira izan esaten, 78an, demagun, horren inguruan. Bana Durangon, taberna baten, han gurutzeat Montevideo eta Sorrento taberna zanean, Montevideo eta Zumalakarregin gurutzean. Eta justo kuadrilarekin, neskak erretzen genuen, gehiagin, por cierto. Erretzen, zigarroa piztu nun, eta momentu hortan kuadrilara non ateratzen den, azten den ateratzen. Piztu berrita, amataukotepen, ez demontre. Ez. Gogoratzen dut, lorpen ikaragarria, askatasunaren lorpenetako bat, neure bizitza personal tontoan, da, zigarro hori piztuta, hau da, erretzen joatea kaletik, hortik eta Andre Mariaren eleizperaino. Arkupean, eleizpean, hor amatauna bat. Eta zelako posik egon nintzen, onaz zinu aliatu naz. Gai izan naiz kaletik erretzeko. Guk irabazi dugu kalia olantxe, metrorik metro. Kalia da, emakumeak nor kanpoan egotea. Plaza gizonak izan dire bete emakumeak etxean. Gu, eta gure sasoian, izan dugu guk egin, kalerako bide hori guk egin dugu. Gure amak esaten zuen, nire ama oso emakume feminista esan, aban la letra hondi, ez da? Esaten zuen, ahora una mujer no tiene por qué casarse. Si tiene su profesión, olantxe. Eta gu izan gara, nik nire kaso, gure amaren esperantza gu ginen. Osa, zuk ez duzu eskontza izango ala beharrez. Zuk nire amaren kasu ere etzan izan, baina hori emakume askoren kontua zen. Zure bizi modua zer horrek kudeatuko duzu. Eta ideia hori niri amak oso garbi sartu zidan buruan, eta nintzako oso ideia nagusia da. Emakumeak ekonomikoki autonomo izatea. Zuk alduzuna, gero
gizon bat edo bi, edo bestia edo izango dituzu, edo zuk egingo duzu nahi duzuna, baina zuk zer horrek erabakiko duzu. Ze ordura arte amak eta, sasoia aretan eta nik ondo gogoratzen dut, senarraren baimena behar zuen gure amak danetarako. Edo zein kontratu egiteko edo zertarako. Bakarrik alargun gelditzen bazinan orduan bai. Orduan zan, beste remediorik ez paseu. Uste dut bankuko kontu bat zabaltzeko ere behar zela. Danetako. Pasaportea izateko, zinen gizonaren menpeko. Eta hau da, sasoia zien emakumezkoak, ni ume izan naizelarik, eta emakumeak ziren abanderatuak, nok abanderatzen zituen emakumeak, falange. Falange femenina, sekzion femenina la falange. Hor bada dokumento historiko ikusteko zer esaten zuten, emakumea, zan gizonen zapatak garbitzeko, gizonaren zerbitzaria. Hortik altzazazu burua. Eskerrak mundua baztijo ala bezaletik, ez da, adibidez, guk hartu genituen lehenbiziko pastillak. Ni 19 urterekin hartu nituen pastillak. Eta horrek ematen zizun zuri, ez ordura arteko emakume guztiak izan dira sexualki eta sozialki izugarri lotuta haurdun ez gelditzeko. Beldurra zan haurdun gelditzea, ez da? Ordan, pekatua eta dana horri lotuta. Karo, gu izan ginen lehen bizikotako nire adineko jendea, batzuk harinago beste batzuk espabilatu genbiltzanak, politikan eta munduan eta irakurtzen genunak eta ateratzen ginenak eta ikasiak ginenak, aukera gehiago izan dugu, eta handiagoak, bai pastilletara jatzeko edo sexualki eta erosotasun handiago izateko. Eta horrek gauza guztien aurrean, edozein burrukarren aurrean beste jarrera bat emate dizu. Gu izan ginen lehenak. Horregatik ere oso peligrosoak, horrein feminismoak pauso handiak eman ditu. Baina feminismo izatea, deabrua aipatzea bezala, atzor arte. Edo esatea feministak, mujeres, no, arriskugarria bakarrik, ez fidatzekoak, benetan gaiztuak, erdigizonak, edo, mila historio txar... Marimatxo. Bai, hori da, marimutilak, eta, gauza horiek guztiak daran hasita etorri dira, baina, egin dugu bidea eta irabazi dugu gauza asko. Adibidez, lehen gauza batzuk gaizki konsideratzen ziren sozialki, bai, baina zegoen zigor soziala, zegoen zigor sozial nahikoa, adibidez bortxaketaren aurrean. Kalean ez ziren gauzaik zurrumurruka esaten ziren, baina ez zen zabatzen, honek egin dau, edo igogoratzen dut eta guretzako oso importante izan zen. 76an, batez beha, hortik aurrera, Bizkaiko emakumen asanblada egiten da, hor aurrera parte hartu izan nun, gero Durangon egin genuen talde bat, gero partiduan ere, ni emekan nengoen, eta emekan feminismoak talde bereziak egin genituen emakumeak barruan, eta nolabait liburu asko irakurrik genituen, eta eztabaida handiak izaten genituen.